Labairu ikastegitik etorri gara, Arizmendi ikastolara, haur hezkuntzako irakaslei formakuntza ikastaro labur bat ematera. Euskal simbolismoa du izenburu ikastaroak eta 3 ataletan banatu dugu. A atalean Eneko Zuloaga ibili da, identitatea, etxea eta izaki mitologikoak lantzen. Neuk animalien simbologia landu dut, haur hezkuntzako irakasle horiekin, eta Fredi Paiak urte sasoien ingurukoak landu ditu. Bai, Labairuko herri ondare atalekoa, naiz nire bai, mirenen moduen, eta niri egokitu jatenean behintzat denbora eta euskal egutegia aztertu dugu. Euskal egutegia esaten dugunean nekazaritzarekin eta ilargi zikloekin lotutako egutegia da batez ere jaiegunen inguruko hainbat xedapen egin ditugu. Eta gero horrekin lotuta, apur bat, Europar inguruko kulturetan ematen diren egutegiak nahiko antzekoa direla horrekin konparazio lan bat egin dugu, batez be ospatzen ditugun gauzak zer diren jakiteko eta denboraren neurketan kontzeptu batzuk landu ditugu.